Ongi etorri beranduegira, Espainiako estatuak erreskatea eskatu dio Europari. Aizu, hori ez da horrela. Nola, esetz. Ez te zuen zuen Rajoyk esan duena, berak esan du estela erreskate bat, izan zaitez neutralagoa. Neutralagoa? Neutralagoa. Ados ba. Ongi etorri beranduegira, Espainiako estatuak ez dio erreskaterik eskatu Europari, bere bankuak ez daudelako zulo beltzean sartuta. Espainiako gobernua ez da erabat inkompetentea izan eta ez du herrialdearen ekonomia zimino drogazale batek bezala gidatu. Espainian ez dago inolako arazorik eta ez dago ia 5 milioi lagun langabezian. Etxe bizitzen prezioa ez dago gainbaloratuta eta bankuak ez daude aktibo toksikoz beteta eta funtsean ez. Ai, horrela bai ze ondo, neutral.